Festa giroa somatzen da ehizan. Trikiti soinuari jarraiki, kalez kale eta tabernaz taberna dabil jende mordoa. Irrika elkartea sortu zuteneko 50 urteurrena ospatzen ari dira. Zumarragako auzoetan zaharrena da ehiza. Jatorrena ere bai, askoren ustez. Izaera berezia du zalantzarik gabe eta bertakoek harro esango dizute ehitzakoak direla. Baina nolakoa ote zen ehiza orain 50 urte Irrika sortu zenean? Ana Izagirrek eta Bixi Garziandiak ondo gogoratzen dute. Jendea orduan garai hartan kalea ez zan juten erosketak egitea. Dana, zea, goien egiten zan. Ambientea jendea egoten zan orduan, da baserritarrak etortzen zian. Astoa dendan ondo lotu, kanila horitan, eta erosketak egitea. Garai hartan ehizan zeren hiru denda, janarik eta saltzen zituena. Gero bi karnazeri eta bi arraindegi, drogeria, eta merceria ere bai, eta pelukeria ere bai. Gazte jendea dana jolasten, atxibiri kuartoz, da kuadrota eta pelotan da danen. Eta gero, hoixe, lan egin, da gero gizonezko danak, kortanea eta txominenea tragoa botatzea. Ehitza asko handitu zan, gu ezkondu ginenen orain 53 urte. Zearen, egin zuten hemen, igual, 200 etxe bizitza o gehiago. Eta gehien bat, jende gaztea, bikote gazteak erosi egin duen hemen. Gazteak ginen eta ume asko jaio ziren, asko igo zan orduan bai. Orduan, urte haietan, udaletxea ere, ahaztuta zegoen, ehitzakin. Eta San Isidro eta Avenida Antigua kale horiek zeuden, oso gaizki. Gaizki asfaltatuta, argirik gabe, gogoratzen naiz baita ere, uran arazoa zegoela. Zergatik, claro, orduan etortzen zan Tantelura kamioi zisterna bat, eta uran bila hautza joten ginen. Bilera baten ondorioz, pentsatu zan, udaletxeari zergak ez ordaindu. Eta orduan, bilketa bat egin, diru bilketa bat egin, eta diru horrekin, auzolanen, konpondu pixka bat gure herria, vamos, kalia hau. Elkarte gastronomikoak oso txertatuta daude euskal herritar askoren bizitzan. Gure kulturaren ezaugarrietako bat direla esan daiteke. Baina ez da beti horrela izan. 20. mendeko 70eko hamarkadan hasi ziren ugaltzen elkarteak. Zumarragan, Irrika izan zen lehenengoetakoa. Jose Mari Zabalo, Txomin Garziandia eta Mikel Ormazabal Irrikako beteranoak dira. Elkartea sortu zutenetatik gelditzen diren bazkide bakarrak. 27 lagun, juntau bi kuadrilla arten, kortaren da Txominenen ibiltze ginenak, juntau eta pentsau eta egin, sozietatea egin. Era la época en que, bueno, pues que la gente, pues para evitar un poco, no sé, el chiquiteo de bar en bar, pues en vez de juntarnos en un bar, pues, ¿y por qué no nos juntamos en una sociedad y tal? Y así salió. Las dos cuadrillas que tendríamos 25, 30 años entonces, la idea era, pues eso, las cenas hacer aquí, comidas y luego, y más o menos lo que se hace en una sociedad, vamos. Ba, gu sozietatea pentsau eta itea, igual hilabete baino lehenago, ja hasi nintzen iten, pentsau eta zeitun, ja papelak egiten da hemen gainea lan asko inoan. Guk hemen bazeian harrik, 500 kiloko harrik, hau baserrigoan, eta han jaietan da geuk lan asko egin genuen hemen, geuk egiten genuen lana. Sozietateek egituan, danak pilean hasi zituan, danak, iten batea gazi. Zumardi justu binda zeuan, eta baina hemen oso gutxi zeuan. Hemen iten genduan askotan. Aste guztie, afarie, zeratik etortzen joan jendea, eta oye, ¿cómo funciona? Da, etortzen egin zean, eta Hemen afari egiten genduan, ikusteko tik nola funtzionatzen zuen, da nola afari izen duan el bon. <laughs> Inaugurazio egunean, ba, etorri zian, bueno, parrokoa normala danez, bedeinkapena ematea, Don Domingo de Irigoyen, bueno, udaletxetik etorri zan hemen nukan, Victoriano Tellerian Andrea zala, zinegotzia, gero baita Guardia Zibileko tenientea. Ba, bueno, gero, ba, bueno, hemen lan egin zuenak eta jende asko etorri zen. Hurrengo urtean, apirilean egin genuen, ba, eskursio bat. Errioxara joan ginen, bi egunetako, eh? Ba, esan genuen, derrigorrezkoa zala, bigotea eramatea. Eta nik bigote eta perilla utzi nuen. Jose Mari Zabalok, utzi zidan orduan bigotea eta gaurko egunez oraindik bigoteekin dago. Hoxe, parrilla egon zoragarri, da hemen han indako afari dana egiten egin hemen kozineroik gutxi zegoan. Gu hemen hasi ginenen, txuletea eta bizigue. <laughs> Mende erdiko joanean bi urteko etena izan du irrikak. Izan ere, 2008ko udan elkartea zegoeneko eraikina bota egin zuten, han bertan berria egiteko. Baina 2010eko udazkenerako prest zegoen irrika berria, aurrekoaren leku berean. Ordura arte bezala, ordutik hona ere, irrikaren jarduna ez da egoitza barrura mugatu. Elkartearen ateak ireki eta auzoko zein herriko bizitzan eragile izan dira irrikatarrak. Bueno, ba, Irrika elkartea izan da ehitzantzako, ba ez, soziedade gastronomiko bat bakarrik, gauza askotan lagundu do, eta gauza askon artean izan da, ba, bai festetako hainbat ekitalditan, bai, ba, meza ondorengo jubilatun luntxen, luntxa bea prestatzen du, umentzako txokolatada bea prestatzen du, festa batzordek bilera asko bertan egite ditu, eta bueno, hainbat laguntza ematen ditu, ba, bere elkarte barruko funtzionamendu horretatik kanpo baita, ez? Eta bueno, orduan izango nuke, izan dela, ba, soziedade gastronomiko bat baino zeo ze gehitxo. Eta bai gero, ba, 2019 festa batzordek, irrikai, ba, bueno, bere lana eskertuz bezala, ba, holako oroigarri edo omenalditxo bat egin zion, eta bueno, oparitu zitzaion, kuadro bat, bertso batekin, eta bueno, ba, bere urtetako lana eskertuz. Denbora luzez eraman dute ekimen askoren zama, meza osteko 11etako umen txokolatada. Ta batzordeak omendu nahi du urte hauetako lana, nola irrika hala izazpi ez da izan lan makala. Espero dugu aurrera ere horrela jarrai dezala. Espero dugu aurrera ere horrela jarrai dezala. Uztailak 2, Santa Isabel eguna. Udaleko eta elizako agintariak, dantzariak, txistulariak eta hainbat herritar Antiorantz doaz Zumarragako jaiegun handia ospatzera. Belar usaintsuz eta lore ostoz apainduta ageri da ehiza. Ermitako estalpe ondoan irrikatarrek prest daukate bideko nekea arintzen lagunduko duen gosari txikia. Ohitura zaharrari eusten egiten duen ahalegin hori aitortu eta eskertzeko, jaien hasierako pregoia irakurtzeko ohorea eskaini dio udalak irrikari. Gabon Zumarraga, para los miembros del Irrika, de la sociedad Irrika, es un honor ser protagonistas de este arranque de fiestas, justo el año que celebramos nuestro 50 aniversario. Nosotros tenemos claro que las sociedades populares son uno de nuestros tesoros. Son un tesoro porque en ellas se fomentan las relaciones sociales, se aprende a cocinar, a compartir, a trabajar, a disfrutar en grupo. Lagunak, beraz eta, gora Irrika! Gora Ehitza! Gora Zumarraga! Gora Santa Isabel jaiak! Eta gora Asunción! Izan zirelako gera, geralako izango dira. Gora Irrika eta irrikatarrak. Izarren hautsa egun batean bilakatu zen bizigai. Hauts hartatikan uste gabean noiz bai gina den gu ernai. Eta horrela bizitzen gera, sortuz ta sortuz gure aukera. Atsedenik hartu gabe, lana eginaz goaz aurrera, kate horretan denok batera, gogorki loturik gaude.